Ni Erregaztediko eben nazi zen, orduen hauen Erregaztedi, bai. Kontatu nahi duzu zer da Erregaztedi? Zer da Erregaztedi? Bueno, Erregaztedi gazte movimentu bat, baina gazte movimentu rurala, horregaitik Erregaztedi, ez? Matias lehenengo gozan jokien, bere gazte denbora, Jok zer da? Jok da, Juventudes Obreras Katolikas. Osea, Elisa kantolatutako. Bai, Elisako, eta Erregaztedi bai, Elisa kantolatutako, jark, erderaz jark. Juventudes Agrarias Católicas. Bai, eta de hecho, oso gauza kuriosue, gertauakun, justo Julen Calzada detenidu ebenien, Julen Calzada, guk iten gendu zen gizarte eskolak, isorretan, eta hori dana. Eta nek ez nekixen hori be zeinek antolatute eguen. Baina ni joeten nitzen gizarte eskolara. Zo joeten zinen be bai? Ni bai. Eta hori, akordanaz, Esabear Quintana, ez daki nor, eta etorteziela, hitzaldizek emoten. Eta, bueno, Batera bilera junitzen. Bai.